hitz bakarrik Vatikan eskertzeko guztioi hurbildu izana Itziarren erakusketaren inaugurazioa eta bueno Itziarri eskertzea ere ba bueno erakusketa hau prestatu izanagatik eta bueno opari bikoitzarekin datorkigu erakusketa bera eta gero kulturrekintza hobera ez Aldaretxekoak eta bai kulturetxeko langilei eta guztioi hor nire adamenen sufritzen eta esaten guztioi. Bereziki eskerrak eman nire nahien sormen prozesu honetan nire ondoan izan ditudan gertuko gertuko Luis nire zinarari eta bueno, nire laguna, nire txekoe, nire lagun guztioi. Hemen ez daudenei eta zaudetenei, eskerrak bereziki barkatu. Ekitalditxo hau posible egin izan duten Aitor, Mari, Eli, Diego, eta zer esanik ez, Bizente grabatzen nahi dara, eta zer esanik ez, Andoniri, eskerrak emaitza eta prozesu guztiak gozatu dute. Maitasunaren hitz postalartuetan sortzen dira benetako kreazioak.